Txik-txak zaleok, berriro hemen zuekin. Datorren igandean, martxoak 20, festa handia izango da Gernikako Jaialai pilotalekuan. Hain justu, Winter Series bigarren edizioaren finala jokatzen delako. Diego eta López, Barandika eta Lekerikaren aurka neurtuko dira. Betiko leloa, bikote favoritorik bai? Nik usten dut, Diego eta López favoritoa direla. Hain justu, bikote sendoa, perfektua ia osatzen dutelako. Alde batetikan, Diegoren jokoa, urtetan demostratu duna, killer batena, tantuak bukatzen dakiena, eta gibelean, Imanol López Zumaiarra, dominatzailea. Atzean, atzelari honena, azken urteetan. Finalerdian, estrategia konservadorea atera zuten, guztiz. Joko guztia atzeran kargatuz, baskeren bizkarrean, eta etekin atera zuten. Datorren igandean, ze taktika aterako dute, ikusteko dago. Dakiguna bakarrik da, pilota motelekin jokatuko dutela. Zergatikan? Aurka, Xabi Barandika eta Lekerika dauzkatelako. Lekerika pilota biziarekin min egin dezake. Eta hori, Diegok eta Lópezek badakite. Horregatikan, saiatuko dira, pilotak motelak ateratzen Lekerikaren jokoa, erasoa neutralizatzeko. Bikote sendoa osatzen dute baita ere Barandikak eta Lekerikak. Xabik demostratu du bere jokoa noraino iristen dan eta gai dela partida irabazteko. Finala izan arren. Denok espero dugu halako batian el do de pecho emango dula eta erakotsiko dula bere ahalmen guztia. Aukera ezin hobea datorren igandekoa. Favorito garbiak ez. Hain justu, joko sistema horrekin gauzak orekatu egiten direlako. Momento jakin batean, naiz eta batek lehenengo seta irabazten hasi, gauzak irauli, okertu eta bukaera desberdina izaten dute txapelketan zehar ikusi dugun bezala. Partida ona atera dadila, jendea inguratzen da goza dezala eta telebistatikan jarraituko dugunok gauza bera. Datorren astean, hitz egingo dugu finalari buruz. Nola joan dan eta analisis labur bat ere egingo dut. Eskerrik asko bitartean eta ondo izan. Agur.